Zer gertatzen da patioetan? Patioetan beti berdin gaude, denak banatutak, mutilak futbolean ia patio oso erabiliz, eta neskak iskin batean hitz egiten. Zer egin dezakegu? Patioa nolakoa da? Pues patioan bi grupo daude, neskak eta mutilak futbolan ari da beti jolasten eta ez digute jolasten uzten. Gustatuko litzaizuke patioan neskak zuekin futbola jolasten? Ez, oso gaizki jolasten dutelako. Desberdintasunik baldago mutilak bakarrik jolasteak edo neskeekin jolasteak? Bai, neskak gaizki jolasten dutelako. Patioren desoreka ikusi genuenean futbol-liga misto bat antolatzea adostu genuen patioak berdintzeko. Eskolako klase guztiak partatu zuten, baina misto izateko gutxienez bi neska edo bi mutil egon behar ziren. Whether it's good or it's bad or it's wrong or it's right, yeah, we can quit our day jobs and stay out all night until we're happy, until we're happy. Ziritu zitzaizun neskak patioan futbolera jolasten aritzea. Oso ongi, pizkat kostatu zen animatzea, baina gero ongi. Desberdintasunik baldago mutilak bakarrik jolasteak edo neskeekin jolasteak? Nire ustez ez daude diferentzia asko, zeren jolastean ekipo oso ona egiten dugu, eta ez dela aldatzen mutilak jolasten badute, edo emakumeak jolasten badute. Patio giroa aldatu egin da? Ez da aldatu. Proiektu honekin patioko giroa aldatu nahi genuen, mutilak okupatzen dituzten espazioak neskek ere erabili ahal izatea eta alderantziz. Momentuan, liga egin genuen egunetan, neskak eta mutilak berdintasunean erabili zuten patioa, giro bikaina elortuz. Tamalez, liga egiteari utzi genuenetik aurreko egoerara itzuli gara. Baina espazioak denak direla eta denek erabili behar dutela pentsatzen dugulako patioa berdindu arte lanean jarraituko dugu.